Kaixo guztioi, gaur pilpilean dagoen gai bat tratatuko dugu. Sorginen alabak herriko talde feminista, emakumeen gorpuntzen gaineko hausnarketa bat abiarazi du. Guzti honetaz hitz egiteko, Andrea Egozkue daukagu gaur gurean. Kaixo, Andrea. Kaixo. Bueno, uste dut, esposaketa bat antolatu duzuela, ez dakit, konta iguzu pizkat nondik norakoak. Argazki esposaketa bat izango da, apirilaren 9-tik 20 Goñi portalen egongo dana, ikusgai, eta gaia da apurbet gorputzaren inguruan. Ikusten genuelako gorputzaren gaiaren inguruan zalantza asko eta kezka asko genituela, eta geunden bilatzen modu baten edo bestean hausnarketa hau herrira kolektibizatzeko eta danak sartzeko ideia honetan edo hausnartzeko moduan. Eta argazki esposaketarena iruditu zitzaigun modu kreatibo bat eta parte hartzailea jendeak parte hartu ahal izateko eta hausnarketa horretan ez egoteko bakarrik talde feministakoak, baizik eta zabaltzeko herriko jendeari. Gainera, uste dut guzti honekin, guzti honen arira, orain dela egun batzuk bideo bat zabaldu zenutela. Bai. Uste dut ikusgai daukagula. Alex, mesedez, sartu bideoa. Siempre llevo ropa ancha para ocultar mi cuerpo. No voy a la playa porque me da vergüenza que me vean en bikini. Minigonak ez ditut erabiltzen nire hankak ez zaizkidalako gustatzen. No utilizo camisetas de tirantes porque ya no tengo edad. Titi handiagoak nahiko nituzke eskotedun kamisetekin gustora sentitzeko. Nos venden productos de depilación, sin embargo nuestro pelo sigue creciendo y a mí me encantan. Por no seguir los patrones de moda impuestos para la mujer, se cuestiona mi género. Azalean ditugun markak itxusiak direla sinestarazi digute. Hemendik soberan, hemendik faltan, perfekzioa telebistak saltzen dizkigun gorputza bada, nik ez dut perfektua izan nahi. Estamos hartas de todas las restricciones que nos imponen sobre nuestros cuerpos. Naskatuak gaude. Ez dugu gure gorputzaz lotzatu nahi, askatasunez gozatu nahi ditugu. Queremos visibilizar cuerpos reales. Apurtu ditzagun elkarrekin estereotipoak. Bueno, bideoa oso ona, zer pentsatzea handia ematen duena, gaia benetan elikatzen duena. Ez dakit, Andrea, zeintzuk dira bai esposaketa eta bideo honen helburu nagusiak? Uste dute premisa batzuekin jolastu duzuela, zuen bururei galdera batzuk bota diezuela? Bai, bideoan ikusten den bezala, gure gorputzen inguruan baitugu inposaketa desberdinak, izan daitekela kanonaren inguruan, heteroarauak markatzen duenen inguruan, zelan jantzi behar garen, zelan onartu edo ez onartu gure gorputzak, eta apur bat zen horren inguruan hausnartzeko, eta oso kurioso izan zen bideoa grabatu genuen egunean, gure artean sortu zala oso klima berezia, ze geunden modu batean askatzen, jendarteko esparru ezberdinetik zarratzen dizkiguten esparru batzuk, ez? Erakusten zelan gure espazio horretan sentitu ginen oso eroso, erakusteko igual beste leku batzuetan onartuak ez diren gorputzen modu batzuk, ez? Adibidez, loditasunaren inguruan, ileak bai edo ileak ez, depilazioa, zelan telebistak saltzen digun gorputz eredu konkretu bat, eta hortik kanpo basaude zelan, zigor sozial batzuk moduan ditugun, eta apurbet horreri buelta emoteko eta ikusteko gorputz errealak diren modukoak, eta ez bakarrik telebistan edo produktuak, eroste ditugun produktuetan ikuste ditugunak, eta apurbet hortik estereotipoak apurtzeko eta segurtasun hori eta alduntze hori lortzeko saiatu ginen bideo horretan ikustarazten eta ia lortu algenuen hausnarketa hori plazaratzea herriko jendeari. Ondo isladatuta gainera, ze bideoa primeran dago, sorionak. Zakite, estereotipo guzti hauek emakumeengan ondorio batzuk ekartzen dute, pizkat aipatu dituzu jada, baina bere egunerokotasunean nola baldintzatzen du emakumea? Ez dakit, horretaz hausnartu duzuen edo... Bai, nik uste dut dela emakumean arabera, batzuei eragiten dien modu batean, beste modu batean, baina nik uste dut oso argi dela arropa erostera zoazenean, adibidez, produkzio kate nagusiek zelan markatzen duten oso modu zehatzean zer den emakumeen gorputz bat. Oso taila txikiak, arropa eredu konkretu batean sartu behar direnak,
depilazioko produktuak erostera zoazenean edo iragarkiak ikuste dituzunean, emakumeak agertzen dira ja depilatuta, osea, oso markatuta dago adibidez emakumeengan hilea ukitzea ez dala ona, egon behar garela argal, ez dakit estriak, zelulitiza eta honako gauza hauek ez direla inon agertzen, eta gero, zuk dituzunean, modu batean edo bestean, izkutarazteko modu desberdinak daudela. Ez oso esplizituak, baina, bueno, modu izkutu batean hor daude beti, ez, zure buruan. Eta zeren, dira mekanismo ezberdinak geure gorputzarekin gustora ez egoteko eta produktu ezberdinak erosteko horreri konponbide bat emateko nahian. Eta gure intentzioa da erakustea hori erreala dela, hori naturala dela, garen modukoak eta hori ez dugula zigor baten moduan sentitu behar. Bai, ze, bueno, gorputzen gaineko estereotipo eta kanon eta jarrera eta zentsu honetan gertatzen diren gauza hauek, ez dira emakume jasatzen duzuen eraso bakarra, baina kasu honetan zentratu zarete honetan. Nondik datorri ideia, nola sortu zen? Egia esan, nahi genuen lanketa sakonago bat egin gai baten inguruan, pasan urtean egin genituelako gai desberdinen inguruko lan pintzelada txikiak, eta, taldekoak geunden gogoekin gorputz eta sexualitatearen inguruan lanketa egiteko, eta pentsatu genuen hausala modu bat abiarazteko gure interesetik sortutako gai bat. Eta kasualitatez, polita izan da, ze aurten bebai eskualde mailan egin dugu ekintza bat, gorputza, produkzio kateen inguruan, arropen eta holan, eta justoko gaintzi ditu du izan dela gaia berdina, ez? Orduan, izan da, ez bakarrik herrian, baizik eta eskualdean abiatu garela gorputzaren inguruko eta hortik abiatzen diren arazo ezberdinen inguruko lanketa bat. Esposaketara bueltatuz. Uste dut, dozein emakume parte hartu duela zuekin batera esposaketa horretan. Ez dakit ze modutan edo zerbait aipatu duzue hori argazkiak ateratzeana, baina ez dakit hobeto saldu dituguzun. Hasieran planteatzen genuen bakarrik argazkiak ateratzeko, baina ulertzen dugu mundu guztia ez daitekela sentitu eroso argazkiekin. Orduan pentsatu genuen beste aukera hon bat zela testuen bidez. Orduan, aukera dago argazkien bidez parte hartzeko edo testuen bidez. Testuena da apurbak gehiago edo esperientziatik abiatuta edo bizipenen bat kontatzen edo gorputzaren inguruko hausnarketaren bat. Orduan, norbaitek nahi badu testuren bat bidali, esposaketan argazkiekin batera jarriko ditugu bai jasotako testuak eta bertan egongo dira irakurgai. Eta nola jarri aldira, zuekin kontaktuan, ez dakit Facebook, e-maila, telefonen bat, ez dakit? Bai, daukagu Sorginen Facebooka, Sorginen Alabak deitzen dela, eta bertan bidali aldira mezuak, eta gero bai daukagu e-maila, dela sorginenalabak@gmail.com, eta bertara bidali dezakete nahi dutena. Eta argazkiak ateratzeko egongo dira bizpahiru data, momentuz lehenengoa daukagu, izango dela Domeka honetan, 11:00 arratsaldeko 5:00 Goñi portalen. Geratu gara argazkiak ateratzeko. Baina hori bai bideoarekin botatzen dituen idei guzti horiekin eta bai apirilean egingo den esposaketarekin egin nahi duzuela hausnarketa kolektibo bat. Ez dakit hausnarketa kolektibo horren ostean zerbait pentsatua daukazuen, nola egin hausnarketa hori, ez dakit zerbait aurreratu aldiguzun. Gure intentzioa zen hausnarketa kolektiboa izatea prozesuan zehar, ez bakarrik esposaketaren ondoren. Orduan, behin argazkiak ateratzen ditugun bitartean, guk bideoa grabatu genuenean ja hasi zen gure barne hausnarketa hori, eta gero prozesuan zehar parte hartzen duten emakumeek bai bere barnean eukitzea hausnarketa hori, eta bai gustatuko litzaigukela esposaketaren inaugurazio egunean egotea bertan, irakurtzea zeozer eta ematea esposaketaren zergaitiak modu formalago batean. Eta gero bageneukan ideia esposaketa bukatzerakoan zelako bizipenak eta hori jasotzea eta gero plazaratzea. Baina gure intentzioa da hausnarketa kolektiboa izatea prozesuan zehar eta ez bakarrik amaieran. Oso ondo, ez dakit, birpasatuko ditugu datak, nola dira, apirilaren... 9:00-tik 20:00. 20:00, eta ostiral honetan, uste dut daukazuela... Domekan. Domekan, 11:00 arratsaldeko 5:00 Goñi portalen. Bale, primeran, ja azken puntu bat programa ditxe horretik, martxoak 8 deitu dira, mugimendu feministatik deitu dira lanusteak deitu dira, ez dakit zerbait antolatu duzuen horren arira,
ez dut lau orduko lanuzteak izango direla, ez? Bai, Euskal Herriko mugimendu feministak deitzen du goizean 4 orduko lanuztera eta arratsaldean beste 4 orduko lanuztera, esparru ezberdinetan, ikasketetan, zaintzan, kontsumoan eta bebai lanean. Eta bebai egongo dira ekintza ezberdinak 12etan eta arratsaldeko 8etan Bilbon, baina gero guk, oraindik ez dago guztiz itxita, gaudelako, greba orokorrak lan asko eskatzen du, orduan oraindik bagaude horretan lanean, eta eskualdearekin bebai ari gara gauzak antolatzen, orduan ez daukagu guztiz itxita zer egingo dugun herrian, baina bai daukagu itxita egingo ditugula asanblada irekiak herrian. Emateko grebaren inguruko informazio guztia eta egunean zer planteatzen den, hori da. Baina irekiak informazio guztia aukitzeko. Oraindik ez daukaguna da data, baina ziur egingo dugula hori asanblada irekia, mundu guztiak ezagutzeko grebaren nondik norakoak. Bale, perfecto. Hau izan da guztia, Andrea, mila esker hona etortxegaitik. Zuei. Mila esker. Eta zuei hurrengo programan ikusiko dugu elkar. Mila esker.